kuriosidadea sortzen didana beti da, beste musikariek nola sortzen dituzten kantak edo zergatik edo ze momentutan, eta ez dakitzuk nola egite dituzu. Bai, nik inspirazioan eta hola asko ez dut sinisten, itxasoari begira eta ez egotearena. Eta, asko da gauzak entzun eta horiei bueltak eman, ez? Eta musika entzun, gauzak irakurri, telebistan ikusi, eta hortik sortzen da pixka bat, erro hori gerozuk kantara eramaten duzuna, ez? Bai, lan egin behar da, ez? Bestela horrela sinbaz ez dira ateratzen. Zuk etxean? Bai, etxean daukat gitarra hor, lan egiten dudan txokoaren ondoan, eta nahiz behinka hartu eta akorde batzuk egin, eta ez dakit, eta ea zeo zer ateratzen den. Askotan frustrazio handiak bizi izan ditut, joan nahi zenean kanta bat, ea gaur daukat goiza libre, ea kanta bat egiten dudan. Eta horiek izaten dira okerrenak, ze askotan ez zaizu ateratzen, justo libre duzun egun hortan edo goiz horretan, justo ez zaizu zer ateratzen. Eta, pazientzia handiz eta poliki-poliki. Ni pasatzen hori mendira junintzen hiru aldiz idaztera, horri batekin, eta ematen zuen ja metodoa baneukala, eta junintzen behin eta kriston agobia sartu zitzaidan, bilatzen duzunen ez da ateratzen. Bai, da prozesu luzea eta batutan gogorra ere bai. Ezin duzu kontrolatu, orduan kontrolatzen ez duzunean, hor daude, gero ibili nintzen begiratzen, adibidez nik keife joaten omen da goizero oso rollo sovietikoan, ordutegi zehatz batekin, baduka bulego bat eta ara doa konposatzera piano batekin eta kuaderno batekin. Horretara gomar duzu bakarrik, eta ez da gure kasua. Gu lanera. Beraz, bai, eta gero taldearekin moldatu kantak, ez? Osea, etxetik sortzen dituzu eta gero lokalera eraman, nik ere antzera. Bai, uste antzerako, ez, prozesua pixkat. Etxean hitza guatxiguarekin egiten dut askotan, eta gero lokalera melodia, ez, gitarra eta kantautorearen oinarri hori eraman, eta utxinaka musika erasten dira gehitzen. Argi izaten duzu, beste instrumentu batzuk ere entzuten dituzu eta esaten didezu horrela egin? Askotan bai, gero bakoitzak ematen dio berea, baina bai, batzutan erreferentziak eta eramaten dira, baina gure kasuan gero bakoitzak eramaten edatzen du beste estora, baina. Bai, nik nabaritut, adibidez, Liberekin konparatuz, Libek pianoarekin konposatzen du, nik gitarrarekin. Eta nik izaten dut askoz ere argiago adibidez bateriaren edo erritmoa zein izan behar den, baina nik uste dela ere gitarrak badaukalako roi hori, erritmikoa, sokekin eta pugarekin jotzen du gainera, oso ritmikoa. Eta Liberena bada askeago eta gero kostatzen zaigu gehiago igual bateria aurkitzea. Zuk asko egiten duzu fingerpicking edo, ez? Bai. Egia da horrek igual arregloa bilatzerako orduan zailtzen duela pixkatez, rasgeoa baino. Eta igual bigarren diskontan hain zuzen zailtasuna hori izan da, ez? Bereziki Aitorrek egin dituen arreglotan, berak ezin du, ez? Beste arpegioa gehitu, orduan beste gauza batzuk bilatu behar izan ditugu, eta bai. Bai, ezke guri nik egiten dudanari arregloak egitea oso erraza da, arreglo honak egitea ez, baina arregloak egitea bai, nik rasgatu egiten dut eta oso ritmikoa da, eta hori iruditzen zitzaidan zu hori arpegioak eginez eta hor bilatzea atmosfera hori. Zuk hitzekin eta hola ze prozesu egiten duzu? Ni obsesio handiena da, edo lehen bazen melodiak onak izatea eta kantak onak izatea eta horri bukaeran hitzak gehitzea. Eta egia da diskoz disko joan naizela azkeneko pausu horri garrantzia gehiago ematen, gero eta gehiago. Eta azkeneko honetan bai eskaini dio denbora gehiago eta ordu gehiago eta buelta gehiago eman dizkiet hitzei, kontzeptuari baina beti sartu behar izaten ditut doinuak edo kantak eskatzen didan horretan, batzutan bokala eta dena izan behar da hor bukaera horretan. Oso
nolabait izan da oso baldintzatuta daude kantuak asko baldintzatzen ditu hitzak, baina era berean saiatzen ez lortzen hitzak ahalik eta onenak izaten, nahiz eta hor baldintza hori eduki. Eta gizuke horren besteko irmotasunez lantzen dituzun, edo melodietan sartzen dituzun. Bai, askotan ingles fonetika duen, ez? Guatxigua horrekin haste zara, nik uste ohituago gaudela horrek ondo sonatzen duela. Eta horrek baldintzatzen ditu bokal batzuk eta pixkat. Gero egia da euskarara pasatzean txokatu egiten duela hasieran igual. Ohitzen zara melodia batera eta gero batean hitza sartzean pixkat. Ohitu behar zara, ez? Bai, baina nik gozatzen dut pila bat. Aurkitzen dudanean hitza edo gustora galditzen zarenean, ez? Eta lehenengo aldiz kantatzen duzunean ja letrarekin, ez hainbeste melodia, ja hitza duenean kantak eta kantatzen duzu, joder. Bale, jazta, hau, ez? Bukatuta dago kanta, beste bat. Ez dut bizi nahi luri zoztua. Eta gero grabatzera. Hori da. Nola erabaki zenuten, jibila zen eta... Haiek tabernan proposatu ziguten animatzen ginen, bilusa zutela egiteko zerbait, eta karo, haiek proposatuta, eta gu ere pixka motibatu ginen, eta entzun genituen egin zituzten diskoak eta hola, eta nahiko oso gustora izan da emaitza, haien lan egiteko modua pertsonalki bikain eta teknikoki ere oso ondo. Gaina zailtasuna genuen, beldurra genuen kapa guzti horiek ondo ulertuko zituen teknikari bat eta denbora ere izango genuena eta nik uste ondo, Koldok oso ohitua dago, ez? Zuzeneko teknikaria dira, asko entzuten dute, orduan badakite. Bai, baina oso, ez dakit, iruditzen zait diskoa entzun nuenean gainera, horretik bertara joan nintzen kolaborazio egitera, eta entzun nuen pixka batan zegoena eta esan nuen, oso guai dago, baina hau nahazteko, gero bilatzeko geruza horien guztien, ez dakit, kanta bera sonarazteko, baduka hemen nahazketak eta badu zera, eta entzun nuenean disko, kriston lan egin dute. Produzioa egin genuen pixkate Aitorrek eta biok lokalean behin kantua egina zegoela juten ginen eta egiten genuen hemen hau bestea, putle hori, eta hori prestatu eman genuen pixkat. Bestela, postegunetan zaila asko improvisatzea. Bost egunetan grabatu zenuten? Bost egun, bai. Bost zazpi. Zuek ere nahiko irekiara eman zenuten, Sevillara. Irekia soinu aldetik, baina kantak itxita ze. Gu ere zazpi egun ginen eta bost musikari gara. Bi ahots eta bakoitzak instrumentuak, beraz. Demora asko ez geneukan gauzak probatzen ibiltzeko, batez ere ibili ginen probatzen soinuak. Kantak itxita zijoazen, doinuak ere bai, melodiak, eta soinuan zentratu ginen, eta soinuan eman genion bertakoari, Raúl Perezi askatasuna, eta bera ibili zen... Horretara joan ginen gainera, nola ikusten zituen kantak, berak zituen baditu instrumentu desberdin asko, amplifikadore desberdin asko, bateriak, bai, eta ez dakit, berak kontrolatzen ditu denak, eta badaki edo imaginatzen du kantaren soinua, ibili ginen hizketan musikaz ere, eta sintonian geunden. Eta beraz bera ibili zen hor pedalekin, amplifikadorekin, eta gu gozatzen, ari zinen jotzen eta bera soinua aldatzen, eta ikusten zenuen lortzen zituela gauza pixkat martzianoak, baina kanta osorik entzuten zenuen esaten zenuen, honen bila joan da, hori oso polita izan zen. Zuek esaten zenioten pixkat ze soinu eta berak teknikarara? Geneukan maketa moduko bat, lokaleko grabazioak gero nik etxean grabatutako gauza batzuk ere, eta hori entzuten zuen, edo hori entzun zuen lehenagotik, eta ja bazuen pixkat buruan zer eman kanta bakoitzari eta zerekin grabatu, eta nondik jo, eta gu orduan joan ginen deskubritzen berak buruan ze ideia zeukan diskoarena, eta polita izan zen, ze gu ere joan ginen oso ja ardurak kenduta bezala. Kantak gure ardura ziren egin genituen, arregolak ere bai, eta orain ja parte hori berari. Eta guai egon da, ze beste batzutan etzen hain, ez dakit, soloaren soinuaz guk bilatzen genuen, ez
edo teknikariarekin, baina orain izan da. Bai, hori bilatu zen duten pixkat, ez? Ara juten... Bai. Hemendik ateratzea eta lan egitean norbaitekin ez gaituena ezagutzen. Eta aparte, esperientzia hori. Donostira joan ginenean grabatzen, oso ondo egon ginen, baina gauero itzultzen ginen Gasteizera lotara. Edo egiten genuen zatika, eta zen 7 egun horretara, etxe batean, Sevilla ondoko urbanizazio 80 batean, igerileku duna, bueno, ez dakit, oso pozik. Guztio batera? Bai. Grabatu ez, Osea, joan ginen denok batera, baina grabazioa bakoitza beraldetik. Bai. Ondo. Grabatu daiteke batera, baina nahi genituen ez bilatu soinuak, kanta bakoitzarentzako soinu diferenteak, hobezen denbora eskaini instrumentu bakoitzari aparte, eta ondo entzun soinu bakoitza. Eta gida bat bageneukanez, bateriak gida hori entzuten grabatu zuen, eta gero ez dugu joan ginen. Eta disko honetan ze berritasun edo aurrekoarekin. Nik justu atzo gauean egon nintzen entzuten eta nik kiwanukaren ikutu batzuk hartu nizkion. Bai, nahi genuen gehitu beste zerbait. Orain bidali date beste elkarrizketa bat ere eta galdetzen ziaten, aldendu garen Amerikanatik edo... Egia igual folketik ja ez daukala, ez dugu kantarik arreglatu folk roi horretan edo eskobilak edo roi hori honetan ez dugu erabili. Eta bai jo dugu igual pixka bat gehiago beltzera, ez? Souletik gauza batzuk. Bai, hori lapurtu gauza batzuk eta gaitu pixka bat diferente egiteko, ze kantak azkenean oso antzera konposatu ditut. Eta, kontua izan da, beste detailetxo batzuk gehitzea horrela diferenteak, psikodelia ere, psikodelia edo Kurt Weill eta hauek egiten ari direna, The War on Drugs asko gustatzen zaigu, eta hortik hartu ditugu gitarra txoruz-dun batzuk, eta... Horrelako detailetxo batzuk beste zerbait eskaintzeko. Zuek sekulako pausua eman duzue, bai? Bai. Gure baino gehiago, nik uste. Batez ere... Aldaketa izan da... Bai. Nik uste, deskubritu ditugu bigarren honetan sinteak eta elektronika pixkat ere. Eta nik uste hor topatu dugula pixkat, hasierantik egin nahi genuen hori ez. Nik beti Ben Howard aipatzen dut, referente nagusi bezala. Eta hori, pixkat bide hortatik ez. Toke ingelesa ere aipatzen dugu. Eta hor topatu dugu pixkat atmosfera guzti horiek eta goxotasun hori pixkat eta hor topatu dugu. Eta honetan bai, honetan ja eraman dugu musikara pixka buruan genuena argiago. Buru nekatu honen hibernazioa. Eta gero edizioa. Ja. Ze, grabatu eta gero esten zera kopiak, ez dakiz zer, diseinuak... Hori da desgastatzen duen lana ez. Behin lan guzti hori egina gogoa duzu ere fundamentu zabaltzeko ez. Eta guk egin dugu hemengo Gasteizeko tipo batekin kopiak eta gero gure kabuz eta gero erraiaren invento hau. Hortxe sortu denuen. Eskerrak. Azkenean bakarrik eta bultzaka kantuak sortu, etxean bakarrik, gero lokalera joan eta taldekideekin eta eskerrak taldekideak ditugun ere, Baina, ez dakit, ediziorako nik uste oso eredu polita dela elkartzea gutxienez batzuk eta elkarren artean partekatzea marroi batzuk. Ze badaude, bestela ere jaten ditugu, beraz, pixkaz partekatzen baditugu eta... Eta indar ematen du ere? Bai. Bakarrik ez egote hori. Bai, antzeko, egoeran dauden jendea hola, bintzat, elkartzea eta... Bai, ni ilusionatu nintzen, pila bat, honekin. Ze, nengoen pixkat, enekien oso ondo nola atera, argi nuen elkarrekin oso ondo lan egin dugu orain arte, baina ikusten nuen hemendik aurrera ja guk egin behar genuela bestera batean.
Baina autoekoizpenak ere ematen zidan horrelako atzeraka pixka bat, ze ikusten ari naiz taldeek ja aldutenean puntu batetik aurrera ja euren egiten dutela eta jazta. Eta kasi enpresatxoak sortzen dituzte, ez? Taldea da enpresa bera. Eta ez dakit horrek ere zian asebetetzen eta pentsatu genuenean erraiaren hauz, bai, horrela bai. Eta ez dakit horrek ilusionatu ninduen ere bai. Sevillara joateak ilusionatu ninduen bezala grabatzera, honek ere beste, bale, horrela bai. Eta izan da bultzada bat. Neri ere, zu proposatu zen dian dudan edo bazen dela ideia guzti hau eta guretzako gu lehenengo diskoa autokoizpen bezala atera genuen eta egia da, ematen duela askotan alternatiba dela, baina askotan ez da oso justua eta oso polita, ez? Oso nahiko gogorra delako, baitu beralde honak, baina txarrak ere. Eta horako proiektu bat konpartitzeak Izaki edo Joseba bezalako taldeekin, guretzako bada babes bat. Bai, eta gero gertutasun hori, justo Gasteizen gaudela hirurok, eta ez dakit horrek ere ematen du pixka bat mundura atera Gasteiztik eta erakutsi Gasteizen zer egiten dugun, eta bueno, bai, alde hori ere, bai. Eta, bueno, Durangora joatea. Existitzea, ez? Bai, aurreko urteetan sekulako pereza ematen zidan, dakit, joateak eta, baina urten egia esan, horrek ere ilusioa egiten dit erraiaren estandera, guari gara hor bueltaka, estanarekin, zer egin, nola jarri. Eta, bueno, bai. Kuadrillan jutea bezala, ez? Bai. Lagun artean. Bai. Eta badu beste zer. Hartzak hotze zintzen, nire lurretan. Hartzak hotze zintzen, nire lurretan. Eta zuzenekoekin, izaziko zarekin? Azokan egingo dugu mostratxo hori, bai. Eta gero hasten gara, abenduaren 23an, Gasteizen egingo dugu kontzertu berezi bat. Seguraski izango da 360 gradukoa formatuan eta jendea inguruan. Bai, izango da. Eta bai, kontzertu berezi orkesteko, toki berezian eta pixkat. Eta gero ja hasiko gara pixkat bueltak ematen Euskal Herritik. Ja urtarriletik aurrera? Abenduan Urretxun, Gabonetan, eta urtarriletik aurrera hasiko gara ja bueltaka. Zuk nola duzu dugu? Bai, guk Hautseneakoa lehenengo, bertan kanta berriak bakarrik joko ditugu, ez dakit 8 joal izango ditugu, ordu erdi da, ez? Bai, hori da. 7 edo joko ditugu. Eta gero urtarriletik aurrera lehenengoa 1000 egingo dugu, baina esklusiban. Oraindik ez dakit nizen mitutuko den hau. Urtarrilean 12, uste dela, larun bata. 1000 eta hortik aurrera, baitugu batzuk lotuta eta pozik, gogoz. Bueno, elkarrekin egin behar ditugu batzuk. Bai, Baitugu lotuta batzuk. Eta zuzenekora eramatea geruza guzti horiek? Bai, hortan beste lan berri bat berriz hartzen duzu diskoa eta esaten duzu guzti honetatik ze aukeratzen dut bi geruzekin jotzeko. Eta hor dabil, batez ere Aitor dabil pulpo bat bezala utzi besteak kenduta. Karo, berak sinteak, elektrika, sinteak... Hori da. Eta hor, base batzuk ere disparatuko ditugu. Orduan, bateria klaketarekin joango da? Gutxi direnez, bat edo bi egingo dugu monitoretatik. Aber, baina etorkizunerako ari gara, ini errak edo zer begira. Seguraski hortik joko dugu, etorkizunean ere. Eta hor gabiltza orain. Badugu ja definitu xamar, baina beste, bai, izan da berriz, ikasi dugu, berriz diskoa albo batean uzten eta berriz hori eramaten oso, bai, berezia. Bai, berriz ikasi behar da kanta bihotzen. Grabatuta gero eta kanta zaharrak, moldatu dituzu pixka bat honetara edo diren? Gehien bat berria joko dugu, kantuak nahiko luzea direnez ematen digu hortan zentratzeko eta pare bat edo egingo ditugu zaharrekoak. Baina gehien bat berria izango da. Hor gaude erosoen
Eta zahar horiek moldatu dituzu pixkat edo ez? Antzera, Ziren, antzera jotzen egingo zenituzten. ditugu, bai. Bai. Zuek nola, egokitzen beda? Ondo, bueno, ari gara, beti kostatzen zaigu, edo niri behintzat asko kostatzen zaite. Behin diskoa grabatuta gero hori zuzenekora eramatea eta ja ondo barneratzea. Bestela ez dudalako gozatzen, asko sufritzen dute. Ez manago super seguro, ez bana izateratzen eszenatokira, sufritzen dut pila bat, orduan behar ditut ensaio pila bat. Igual irreala da, baina behar ditut eta horrari gara. Ensaiatzen. Aldaketa egon da, ez? Aldaketa eduki dugu, hori da, Danilo Forondak utzi du taldea, bueno, utzi du zuzenekoetan ezingo zelako aritu. Ze ikusten zuen agenda betetzen ari zela urtarrietik aurrera, bera aita izango da orain bigarren aldiz, eta ikusten zuen ezin zela, ez zela gustora hariko eta ez zuela ere freno izan nahi guretzako, orduan erabaki zuen ustea, udan zantzigun, ez zela zuzenean hariko. Eta hori, Joseba Gasteizen dugu, eta berari esan nion, eta itzuli da taldera. Lehenengo bi diskoak Joseba grabatu zituen eta zuzenekoak ere berarekin, eta orain itzuli da eta hor berarekin ari gara grabatzen. Beste gauza bat, nabaritzen da aldea, baina era berean ematen du beti egon dela taldean ere. Ze soinu hori... Oso berezia. Soinu... Nabaritzen da hor, aldaketan Josebaren... Joseba da. Bai. Eske oso... Berarekin dakar soinu hori, orduan... Danilok dakarren bezala, esan nahi dut. Eta ez dugu bilatzen ere kopiatzea diskokoa berdin. Nire hori ez zait interesatu gehiegi ere. Zuzenekoa, gaina berez da zakarragoa ere, ez? Bai, eta gustatzen zaite ematea zakartasun puntu bat zuzenekoetan. Eta horretan, batez ere kantak barneratzen guztiok eta gure egiten oraindik, baina pozik. Eta zaharrekin ez gara hasi oraindik ensaiatzen, baina nik uste nahiko ondo aterako zaizkigula. Joseba jo zuen, zaharrekin egin genuen bolo bat berearekin, Danilok ezin zuelako eta berehala ikasi zituen. Zu azkenean ez zarete gelditzen ere, azken libe itzaki ez? Taldekide antzeko? Bai, antzekoak. Bai, baina, libe orain, abenduan dugu kontzertua, abenduaren 2an. Eta gero ja pixka bat, lasaiago liberekin, kontzerturen bat atelako balitz emango genuk ere, bai. Ez daukago arazorik. Baina bai, batez ere zentratu Izakiren disko berria aurkezten. Eta ze erantzun dagoen, eta ze azkeneko egia esan Izakirekin daramagu urte terdi, jo gabe edo gehiago, 2 urte egingo ditu, zuzenekoak eskaini gabe. Orduan, ez dakigu oso ondo zer egongo den, baina azkeneko kontzertuetan aurreko biran jendetxo hurbiltzen zen, jende pixkat, gehiago. Eta nora iristen garen, zer gertatzen den diskonek. Ilusionatuta.